Denon bizitzak erdigunean goiburuarekin eragile desberdinek eta Gernikako sare feministak agerraldi egin dute Foru plazan zaintza sistema publiko komunitario baten alde. Bi urte igaro dira zaintza eskubide kolektiboan alde greba feminista orokorra egin genuenetik. Milaka herritar kalera atera ginen euskal zaintza sistema publiko eta komunitarioa aldarrikatzera. Baita Gernika Lumon eta eskualdean ere. Hainbat izan ziren zaintza sistema horrek gure herrian hartu beharreko forma eta neurrien inguruan egin genituen ezaugarritze saioak. Kalera atera ginenean besteak beste honakoa aldarrikatu genuen. Zaintza duinen unibertsaltasuna eskubide gisa aitortzea eta bermatzea. Zaintza zerbitzuen privatizazioarekin amaitzea. Zaintza sistema publikoa indartzea. Etxez etxeko zerbitzua indartzea. Atzerritartasun legea bertan behera uztea eta bitartean zaintza langile guztiak erregularizatzea. Erroldatzeko eskubidea guztiontzat eskuragarri izatea. Etxebizitza eskubidea bermatzea. Gure ingurua eta lurrak zaintzea eta babestea. Denontzako pentsio duinak ezartzea eta gutxieneko 1.080 euroak bermatzea. Zaintza sektoreko langileen eskubide eta lan baldintzak hobetzea eta zaintzaileei laguntzeko sareak sortzea. Begirada luzearekin, Gernikan gaiaren lanketa egiteko edukiari tartea eskaini genion, eta greba testuinguruko lanketa hura tokian tokikora ekarrita, Gernikako greba komitetik udalerri naiz eskualde mailako gabeziak detektatu genituen. Hain zuzen ere, herri akordio baterako auziak hartu beharreko neurri eta oinarriak definitu eta adostu ziren. Zaintza ereduaren inguruan lanketa egin eta gure eskualdeko egoera eta kezkak hobetzeko adostasunak finkatu edituen. Hauek izan ziren akordio horren baitan jaso eta udalbaltzan aurkeztu genituen lerro nagusiak. Etxez-etxeko langileen zuzeneko kontratazioa mankomunitatearen bidez udaletxeak kudeatzea, lan baldintzak dignifikatuz eta ez azpikontrata baten interesak elikatuz. Gernikako ospitalean, oheak, paliatibo eta kronikoentzat ere urgentziazko pediatria zerbitzua eta Galdakaokoan erditze unitatea. Kaltzara egoitzako langileen lanbaldintzak duindu eta zerbitzuaren kalitatea hobetzea. Gernika Lumoko alkateak patronatoko presidentea izanik badu zeregina horretan. Udal aholkularitza zerbitzua. Zaintzan aritzen diren langile zein familia kontratatzaileentzat informazioa eta laguntza zerbitzua. Bizitza zaintzea, ingurunea babestu eta zaintzea ere delako, gure inguruan eragin itzela izango duen Guggenheim bezalako proiektuak goitik bera, inolako herritarren eta eragile zein erakundeen parte hartze eta iritzirik kontuan hartu gabe bideratzea ez da onargarria. Zentzu honetan, Gernikako sare feministak iaz plazaratu zuen udalerrian zaintzarekin loturiko gabeziei aurre egiteko mahai bat eratzeko proposamena. Norbanakoz, alderdi politikoez, erakundeez eta gizarte eragilez osatutako zaintza maila osatzea eta bertan lanketarako tresnak eta baliabideak antolatzea zen helburu nagusia. Hasiera eman zitzaion elkarguneari eta kezkak, beharrak, zein proposamen berriak partekatu ziren bertan. Sare feministatik zaintzaren inguruko tokiko diagnostikoa egiteko prozedura abiatzea eskatu zen. Horretarako baliabidea jartzearekin batera. Maila, baina, geldi dago momentu honetan. Udalak eten du, errotik. Orain arteko dinamikak eta lana balioan jarri gabe ordea. Guk argi dugu, erakundena ere bada guztia bermatzeko ardura, herritarren iritzi eta proposamenei jarraituz. Ez dugu mailaren egitekoa eta lana etetea ulertzen. Zaintza lanek erantzukizun kolektiboa eta partekatua behar dute. Baliabideak behar dira horretarako. Horren aurrean, borondate politikoa
edukitzeko eta tresnak benetan eskaintzeko deia egiten dugu gaur hemen Batugaren kideok. Zaintza eraldatzeko asmoz, bada gaur ere atzeratu gabe zeri begiratu. Premiei erantzun behar zaie, egun prekarioen eta kolapsatuen dauden sektore eta egoeri aurre egiteko zaintza mailaren foroa berriz eta urgentziaz aktibatzeko deia egiten diogu udalari. Testuinguru honetan, beraz, udal gobernu taldearen aldetik, zaintza mailaren gaia ahal bezain laster desblokeatzeko eskaera egiten dugu. Herri mailako diagnosia burutzea eta herri akordioko puntuak betetzea beharrezkoa da, premiazkoa. Zaintza eskubide kolektiboaren alde, denontzako izango den zaintzaren alde, bizitzak erdigunera.